Kaixo, gaur, mikrobilabe baten laguntzaz argiaren abiadura nola neurtu dezakegun ikusiko dugu. Esperimentu hau oso erraza da, eta etxean dituzun materialekin egin dezakezu. Beraz, has gaitezen. Esperimentua egiteko honako material hauek beharko ditugu. Mikrobilabe bat, erregaliz bat, erregela bat, kalkulagailu bat. Mikroginak erradiazio elektromagnetikoaren forma bat dira, eta uhin geldikorrak sor ditzakete mikrobilabe baten barruan. Uhin hauetan, energia maksimoa duten puntu batzuk, antinodoak, eta energia minimoa duten beste batzuk, nodoak, sortzen dira. Gure helburua nodoen eta antinodoen arteko distantzia neurtzea da uhin luzera kalkulatzeko, eta hortik abiatuta argiaren abiadura aurkituko dugu ekuazio hau erabiliz. Non C argiaren abiadura den, F mikroginaren maiztasuna den, normalean 2,45 GHz inguru, eta lambda uhin luzera den, esperimentu honetan neurtuko duguna. Lehenik eta behin mikroginaren platera kendu behar dugu. Horrela mikroginak modu uniformeago batean hedatuko dira, eta guk uhin geldikorrak antzeman ahalko ditugu. Ondoren, erregaliz bat mikroginaren barruan jarriko dugu. Mikrogina piztuko dugu potentzia baxuan, 10-15 segundos. Garrantzitsua da janaria ez erretzea, berotze puntuak agerian gera daitezen. Erregaliza aterako dugu eta berotze puntuak non dauden ikusiko dugu. Puntu bero horiek antinodoak dira. Antinodoen arteko distantzia neurtuko dugu erregelarekin. Bi antinodoen arteko distantzia lambda zati bi da. Beraz, uhin luzera lambda kalkulatzeko, lortutako distantzia biderbi egin behar dugu. Orain, lortutako uhin luzera eta mikroginaren maiztasuna erabiliz, argiaren abiadura kalkulatuko dugu. Argiaren abiadura frekuentzia bider uhin luzera izanik. Honek, argiaren abiaduraren balio teorikoarekin bat egiten du. Esperimentuak oso emaitza zehatzak ematen ditu. Eta horrela, mikrogin bat erabiliz, argiaren abiadura nola neur dezakegun ikasi dugu. Zientzia gure eguneroko bizitzan dago, eta esperimentu simpleen bidez fenomeno fisiko harrigarriak azter ditzakegu. Gustatu bazaizu, harpidetu zaitez esperimentu gehiago ikusteko. Eskerrik asko!